por quinta semana consecutiva. Nafarroako ostegunera arte otsailak 11 zabaldu ditu egungo edukiera murrizketak eta ostalaritzaren barnealdearen itxiera, naiz eta terrazak irekita egon edukieraren 100%. Javier Remírez lehendakari ordeak eta Santos Indurain osasun kontseilariak gobernu bilkuraren ondotik izaten den prentsaurrekoan jakinarazi dute. Gainera gogoratu behar da otsailaren 11 arte indarrean izango direla Nafarroaren itxiera perimetralari buruzko murrizketak, gaueko mugikortasuna 11etatik 6tara mugatzari buruzkoak eta eremu pribatuko bilerak bizikidetza unitate batekoak izatearen ingurukoak. Indurain kontseilariak prentsaurrekoan azaldu du neurri horiek luzatuko direla koronavirusak Nafarroan duen egoera epidemiologikoa dela eta. Nafarroko osasun publikoaren eta lan osasunaren institutuaren azken txostenaren arabera kutsatzek goranzko joera izaten jarraitzen dute gabonak medio markatutako inflexio puntuaren ondoren. Modu horretan 5. astez jarraian, kasu positiboak 1672 aurreko astean baino gehiago dira zehazki 116. Halere Santos Indurainek adierazitakoaren arabera, begien bistako igoera hori ez da esponentziala izan urrian gertatutako moduan mailakakoa baizik. Halaber, kontseilariak nabarmendu du Nafarroa 14 egunetan intzidentzia gutxien metatu duen 4. komunitatea dela. 486 kasu 100.000 biztanleko eta estatuko batez bestekotik urrun aurkitzen dela hots 893 kasu 100.000 biztanleko. Edonola ere osasun kontseilariak onartu du datu horiek kezkagarriak izaten jarraitzen dutela, batez ere aurretik ikusi ezin diren faktorengandik, hala nola birusaren ingles aldaera eta bestelako mutazioak, urteko garai honetan barrualdeak gehiago erabiltzea eta koronavirusa hedatzea erraisten duten temperatura hotzak. Santos Indurainek baita ere adierazi du kutsatzeak hainbat astez izaten ari diren hazkunde jarrai hori jada argi eta garbi ikusten dela osasun sisteman. Azken astean 104 lagun ospitaleratu dira, aurrekoan baino 30 gehiago. Eta ospitaletako okupazio garbia 200 paziente ingurukoa da, horietatik 30 lagun zainketa intensiboko unitatean aurkitzen dira. Ildo horretan kontseilariak esan du, Nafarroko osasun zerbitzua osasunbideak partzialgi berrantolatu duela ospital sarea. Nafarroko ospital gunean eta beste ospital batzutan espazio gehiago prestatuaz edo berriro aurreikusiaz sare pribatuarekin aurreikusitako lankidetza sistema jorratzeaz gain. Hoiek udaren amaiera aldera berraktibatu ziren. Oraingoz, Santos Indurainek azaldu duenez, ez dira jarduera kirurgiko garrantzitsuen programak bertan bera utzi, Lizarrako Garzia Orkoien ospitaleko zenbait ebakuntzak kenduta. Egoera maneiatzeko modukoa da aitortu du Indurainek, baina urtarrian gaude, COVID ez diren patologiak medio okupazio altua izan ohi den hilabetean, eta horrek egoera zaildu eta zuhurrak izatea eskatzen digu, eta hurrengo kontingentzia maila berraktibatzea ere bai.